Zupinazoa izan da duela minutu batzuk, eta aber jendea ze kompromiso daukan euskararekin Tuteran. Bagoaz! Nondik zatoz aintzikin zu? Ba, nire lokaletik. Eta? Aurrela joango zara txupinatora, elegero joango zara aldatzera, ezta? Ez. Egun osoan ez zara aldatuko? Eta uste duzu horrela ligatuko duzula? Festa eta jazta. Nekien hau genukala hemen, Tuteran? Bai, kontatu zidaten eta esan genuen, pues, jaitsiko gara Iruñetik, hemen Tuterara, hartzen dugun pixka jaiarriko jenaren mugimendua. Apoio. Bai, beti. Zer iruditzen zaizu aurten sortutako iniziatiba berri hau, gazten iniziatiba hau? Ba, oso ondo. Gure hizkuntzea bultzatu berezia da eta niri gustatzen zait. Zer zara, Tuterakoa? Nik kontuan, Fiterakoa bai. Antolakuntzan edo ona etorri zara ondo pasatzera? Ez, antolakuntzan nago. Eta dena ondo doa? Bai, oraindik bai. Oso ondo animo eta sorte hon, bale? Eskerrik asko. Hemen daukagu gure txosna berria atzean, eta ez dakit pixkat kontatu nola sortu zen proiektu hau, zergatia, eta ez dakit pozik zaudeten, eta zeintzuk diren txosna honen helburuak. Ba, txosna hasi zen gazteraikin egon gontzelako topaketa bat Euskal Herriko mailan, eta gutako batzu joan ziren, eta han izandako elkarrizketekin eta bueltatu ziren hona eta proposatu zuten alako zerbait sortzea. Guztion artean erabaki genuen egin genezakela, eta gero etorri ziren baita beste kide gazteago batzuk eta orduan gaude orain 16 eta 25, 26 arteko urteen artean. Eta ez dakit suposatzen duen Tutera batean, Alde Zaharreko erdi aldean, horrelako txosna bat izatea eta euskal giroa mugitzen duena. Bueno, gu argi genuen, zerbait egiten baldin genuen, egin nahi genuela Alde Zaharrean. Azkenean gure helburuetako bat ere zen Alde Zaharra ez dakit hartzea berriro eta kaleak martxan jartzea, ze jaietan egia da giroa goten dela Alde Zaharrean, baina urtean zehar ez, orduan esan genuen. Bueno, hasiko gara Alde Zaharretik, ze hori da gure eremua. Eta gero Tuterara ekartzea gazteraikin ezagutu genuena, zaila zen ere, bertako errealitatea ez da Tuteran dugun errealitate berdina, orduan egin genuen barne lanketa bat, ikusten zein zen Tuterako errealitatea, eta orduan bertan ezagutu genuena, moldatu genuen, hemen ezin da eginan egiten den berdina, eta Tuterara ekarri genuen eta nola ez Tuterako Alde Zaharrera. Bueno, entzun izan dut, zuen helburu nagusietako bat euskara dela eta euskara kalera ateratzea eta Tuterako gazteria eta ezain gazteak direnak ere onuntza gerturatzea eta euskaraz bizializatea horrelako jaieredu batean, ez dala? Bai, hala da, baina ez da euskara soilik, ze Tuteran jaionek esan duena, zaila da gure realitatea eta berez kritika asko izan ditugu. Orduan saiatzen duguna da beti euskara eta gaztelara bietan. Maila berdinean, mailakatzea. Baina hori, batez ere euskaraz hitz egin ahal izatea eta ez egotea espazio bat euskaraz hitz egiteko eta euskaraz jaiak izateko euskaraz. Gu ere hori horrelako zerbait nahi dugu. Eta hori da gure errealitatea azkenean. Guk nahi dugu euskara kalean egotea, baina oso zaila da Tuteran. Orduan azkenean maila berdian jarri behar ditugu gaztelera eta euskara gutxitua da, eta orduan kasu hauetan euskara gutxituari indarra eman behar zaio biak parean egoteko. Orduan hori da gure asmoa eta behintzat gu badakigu, igual gauza txikiak dira, pankarta bat euskaraz jartzea, musika euskaraz jartzea, baina beste Tuterako beste leku batzuet, gehienetan oso leku gutxitan entzun alditugu abesteak euskaraz eta irakurri alditugu gaztelak euskaraz. Orduan hori da pizka bat guk gure hasiera. Hemen goian ditugu, Lorea eta Ainoa brindisa botatzeko prest. Zabalde somos Tutera profesionalere, presoen alderdia. Kalera, denak kalera. Oso ondo. Eta ze espero duzu jai hauetan? Oso ondo pasatzea,
Pasatu gabe. Eta noiz arte zaude hemen? Indefinido. Zer nola ikusten dituzu aurtengo jaiak, ondo? Ondo. Gogoekin? Momentu honetan ondo, baina gerokoak, bai. Ikusi zaitugu txupinazoan, tope, ikurrinekin, Altsasukoak aske, ez dakit nola joan den, ze egoera izan duzuen hor. Beno, pixka zaila izan da, hor egon dira, hemen tuteran beti daude olako jendea, tiraka, ez zaiela gustatzen. Ikusi dugu jendea Altsasukoak aske pankarta geizten, eta ez zutela ikusten, da kejaka. Bai, beti daude, urtero ditugu, baina hala ere egin behar dugu gure borroka. Zuek eutxi eta urteroan ikurrinekin. Gotak ez. Euskaraz abestuko duzuen. Guk euskaraz abestuko dugu bai, beti defendatzen dugu tuteran euskaraz hitz egin ari izatea, horren alde egotia eta zozer funtseskoa iruditzen zaigu guri. Azken batean, Nafarroan gaude eta suposatzen da ontxe zona mixta eta guztioi bukatu indala, baina ez da holan. Eta hoi saiatu behar da bermatzen, jendeai inkulkatzen nolabait izan da, eta hoi defendatu beharra dago, ontxe. Eta horregatik zuen taldea Muskarian, aurten ez dakitzen bat kontzertu jo behar dituzuen jaietan. Berez bat bakarrikan jo bat. Bakarra, urtero jotze dituzte ez dakit, agian 5 kontzertu jaietan. Aurten bi kontzertu izan ditugu, hau izango da azkenekoa momentuz, ez dugulako, baina hoi. Denbora guzti nahi geha euskara bermatzen, horren alde borrokatzen, eta normalizatzen nolabait esan da. Txosnako giroa, gaur? Bueno, nobedade politia da, tuteran ez dugu izan txosnarik eta guain, ea nola jaten da, baina zongi. Baina ongi, ongi hago, jende pila bat. Izugarri ongi, bai. Momentuz, primeran, David. Kitu zara txupinazoan. Bai, ni urtero ongitzen naiz, hau berezia da guretzat, eta urtero ateratzen zaigun malko txiki bat, aurten gainera txosnarekin pozik gaude, unkituta gaude, eta hainbeste jende gure inguruan ikusita oso pozik gaude. Oso pozik gaude, horregin, musu bat, agur Euskal Herria.